Vicente, kantantea, Carmele gitarra jotzen duna, Garbine, bajuakin da Thompson teklakin, ni Jose naiz, Thompson bateriakin, ni teklakin, barkatu. Eta, izena dion bezala, hemen gaude baso batean, eta gure musika berben aldetik dijoan. Oindala 4 urte hasi ginen, lanean. Hasi ginen 4 eta, ezkontzak eta egiten da orain hartu du Vicente oindala aste pare bat edo hiru ganberra hau. Eta, hortan ari gara, gero eta gehiago ikasten da gure asmoa hori. Berbena munduan orain ikusiko duzuen abestiak bultza izena du. Jupi edo hoietako batzuen idea da, nola pentsatzen duten, da nola gero bere frustrazioak notatzen dituzten. Ez da gure abestia, letrak gu jarri diogu, eta originala Poissonek jotzen du.